Kaixo eta ongi etorri guztioi Iratzar Fundazioak antolatutako mahai inguru honetara. Urte bat bete da Nafarroan aldaketa instituzionala heldu zela eta urte horren aitzakiarekin antolatu dugu mahai inguru hau modu sakonago batean aldaketa hori ulertzeko. Horretarako gurekin daukagu gaur Adolfo Araiz, Nafar Parlamenturako zerrendaburua izan zen eta parlamentarioa dena orain. Miren Zabaleta, Ezkerra Abertzaleko militantea eta batera gune deitutako kasuagatik gartzelaratua izan zena, berriki zorionez askatasuna berreskuratu duena, eta Florena Oiz, Fundazioko zuzendaria, kaixo hiruei. Kaixo. Kaixo. Esan bezala beraz, urtebete aldaketa instituzionala abiatu zeretik, indarren korrelazioan aldaketa bat ematen da, eta momentu horretan lehenengo lerrotik ateratzen dira ordura arte regimenak bete zituen hainbat posizio. Tamaina honetako akontezimenduek normalean inpronta handia izate dute gure oroitzapenetan, nola gogoratzen duzu zuek momentu hori? Bueno, nik uste dut bizipena ikaragarria izan zen eta postazuna oso garrantzizkoa izan zen. Pentsa beharko da, Nafarroan aurreko hauteskundeetan baino bizpa hiru urte lehenago izugarrizko mugimendua zegoen kalean, izugarrizko borrokak eman ziren, eta aspalditik Nafarroan zegoen grina bat, eta zen hauteskundeak erregimenari irabazi behar zaizkiola, eta hori gertatu zen, esan beharko da, prinsipioz ia txiripaz, baina helburua lortu zen, eta helburua zen 26 parlamentari lortzea, ateratzea, eta batez ere PSN nolabait irrelebantzia politikoan ustea. Faktore guzti horiek eman ziren, eta gau horretan bizi genuena, nik duela gutxi konparatu dut ere, 86an otaneko erreferendumaz izan genuen gaua, hainbeste urte pasata gero, 30 urte pasata gero, bizipen berbera. Grina hori pilpilean zegoen, eta nik uste Nafarroko gizarteak eskertu zuela eta zoriondu izan zela. Mire, zure kasuan barruan zeuden, kartzelan zeuden, nola bizi izan zenuen prozesua? Nik gogoan dut, 2011ko hauteskunde ostetik, bisitatan zetozen lagunei eta bereziki Iruñeko lagun ezberdinei esaten niela, iduritzen zitzadala, egosten ari zidela, baldintzak, Iruñera bueltatzen nintzenean, nolabait esateko, Arrano Beltza diputaziotik edo diputazioko balkoitik zintzilik egoteko. Eta harriduraz behiratzen zidaten, eta ameskeri bat ote zen, leporatu izan zidaten, ez? Eta nik uste nuen, zaudela elementu batzuk, hori posible egiten zutenak, eta lehenengoa kristalaren bestaldetik ere nabaritzen hasia nintzen, ez? Eta zen Adolfok aipatu duena. Hain zuzen ere, PSN-eren relevantziaren galera. 2011tik aurrera, nik uste dute oso kontziente egin zirela sektore herritarrak eta erregimenaren kontra borrokan zeuden sektore ezberdinak aldaketa etorriko baldin bazen, hori etorriko zela aldaketa horren alde benetan ziharduten sektore guzti horien indarbiltzetik eta konfiantza izan behar genula gure buruetan, gure ahalmenetan eta eraldaketa posible horretan. Eta hori barneratu zenean, nik uste dut hasi zela benetako goranzko txanpa. Eta noski horreri gehitu behar zaio Ezker Abertzalearen estrategia aldaketa bera. Estrategia aldaketarik gabe eta Ezker Abertzaleak estrategia politiko eta bide demokratikoen bidez gehiengoak osatzaren aldeko apostua egin ez balu, ez litzateke posible izango gaur egungo aldaketa, ez. Orduan aldagai horiek hortzeuden, niri ameskerietan otenen bilen galdetzen zidaten, eta nik kristalaren beste aldetik eta dispersioaren urruntasun horretatik nahiko garden ikusten nuen egoste hori bazegoela, ez. Eta momentua bera nola bizi izan nuen, ziega batean, bakarrik, eta txalo artean nire bakartasun horretan izugarrizko pozarekin, eta korrika aurrengo goizean telefonoz deitu eta hemengo jendearekin hori partekatzeko grinarekin, ez? Zure kasua, Floren?
Bueno, esan denaz gain zen poza, nik uste dute gehien ongan pozea nagusitu zela, ez? Aspaldi espero genuen alako zerbait, espero baino aspaldi nahi genuen, urte asko zain eman ondoti, horrelako poza handiarekin hartzen dira horrelako berriak, ezta? Baina, eta gainera, oroitu behar dugu, orain badakigu gertatu zela, eta beraz badirudi ezin zela bestela gertatu, bai, gertatu zitekeen bestela, eta egia esan nahiko txiripaz ezagik, baina nahiko estua izan zen, ez? Azken finean, bai Nafarroako parlamentuan, hainbat udaletan, gehiengoak osatu ziren, zenbakiek hori albideratu zutelako, baina distantziatzen sobera handia, eta beraz, antzegoen elementu bat ezagutzen etzena, eta ongi ateratzena behintzat maila batean, ezta? Baina nik horrekin batera ere oroitzen dut gau hartako kezka. Kezka batetik Euskal Herriko beste hainbat puntutan emaitzak askozek azkarragoak izan zirelako, eta oroi dezagun adibidez Gipuzkoan gertatutakoa, edo Donostian edo beste hainbat tokitan, eta hori ere nik behintzat oroitzen dut, eta gero kezka bat orain ere badakigu hori ongi atea zela edo bideratu zela, baina indar askoren akordioa behartzen emaitza horietatik gehiengo berrietara iristeko. Hori gertatu da, zorionez gertatu da, eta, Mirenek esan bezala, gertatu da beste han Ezker Abertzaleak ere motorraren papera egin zuelako, bere teorizazio eta bere estrategia egokipen horiekin, baina beste indarrek ere halako zerbait edo behintzat apostu hori egin zutelako. Gau hartan hori ez zirudien erraz, etzen erraz ikusten hori, genekin oztopoz betetako bidea izango zela, eta orduan bazeon kezka, azken finean horrelako aldaketa bat izugarrizko erronka delako, ez? Baina, nik uste dut urte bete pasata, ikusten dela erronka horri eusteko gaitasuna badela, naiz eta alde ilun eta argitsuak aurkitzen alditugun. Kartzera bueltatuko naiz azkenengo aldiz, barkatuko idazu, ateraz zinenean hilabete batzuk pasatak zeuden aldaketa martxan zegoela, beraz horrek ematen dizu beste perspektiba bat besteok ez daukaguna. Hau da, nolabait kanpotik ona heldu eta ze aldaketa topatu zenuen, zer somatu zenuen, zein izan zen inpresioa? Bueno, nik uste dut lehenengo baieztapena dela aldaketa instituzional bat eman dela, eta aldaketa instituzional horrek atzean daukala, aldaketa soziologiko bat nahi baldin bada, eta agertu dela, badagoela gehiengo bat, erregimenaren, erorieraren alde. Hori esan da, nik uste dut gauza bat dela aldaketa instituzionala ematea, eta beste gauza bat dela erregimenaren aldaketa osoa ematea. Eta zentzu horretan uste dut aldaketa instituzionalak eta eraiki diren gehiengo anitz eta herritar hauek bideratzen dutela erregimenaren benetako aldaketa ematea, oraindik eman ez den hori. Eta iduritzen zait aldaketa instituzionalak horretarako kriston tresna eta kriston bidea irekitzen digula, ez? Eta zentzu horretan topatu dudana da alde batetik poz handia instituzionalki aldaketa hori imanazenagatik, aurkitu ditut ere, ez, egun batetik bestera aldaketa instituzional horrek erregimen aldaketa ekarriko zuenaren itxaropena zeukaten sektore batzuen nolabaiteko ezinegona, baina hori dena nik uste dut bultzada bat izan behar dula aurrera egiteko eta ez paralisirako, eta pixkat testuinguru honetan aurrera egiteko gogo hori, ez. Nik irten aurretik deitzen nion aldaketaren aldeko espiritua. Eta hori nabaritu nun gobernua osatu zen momentu bertatik. Jende askok galdetzen zian eta xelebratzen espetxean egonik ere zer egin zezakeen erregimenaren eroriera bultzatzeko. Zer egin zezakeen aldaketa instituzional hori nolabait betikotzeko. Zer egin zezakeen aldaketa horren alde lan egiteko. Eta espiritu hori iduritzen zaidela kriston potentziala daukan zerbait. Ze jendea prest dago bere leitmotiv pertsonala izan dena alboratzeko denon ongia ekarri dezakeen proiektu baten alde, ez. Eta hori nik bizirik ikusi dut, bizirik dagoela sentitzen dut oraindik orain, eta uste dut hori dela aldaketa instituzionaletik arantzago erregimenaren benetako eroriera ekartzeko bultzada.
Beraz, prozesu bat bezala irudikatzen duzu, aldaketa eta bere prozesua. Adolfo, zuk barru-barrutik bizi duzu prozesua guztia, nola kokatuko zenuke prozesua? Prozesua hemen komentatzen ari den bezala, ez da momentu sortzen den gauza bat edo onjo baliz bezala, baizik eta da prozesu baten ondorioa. Eta gainera prozesu hori nire ustez oso perspektiba luzea, gutxienez epertainera begiratu beharko da. Florenek aipatzen zuen, gau hartan ez genekien nola gauzatuko den, ez genekien nola zenolako akordioak lortuko genituzken, zer egin beharko zen, gobernuaren osaketa nola eman beharko zen, baina nik uste dut gai izan ginela batez ere planteatzeko aldaketaren norabide bat. Eta hori izan zen, nire ustez, akordio programatiko ospetsu horrek lortu zuen garrantzirik aipagarriena, ez da? Norabide bat markatzen da erregimenak utzi zituen hainbeste aztarnak eta hainbeste gauzak buelta emateko. Orduan, norabide hori mantentzen den bitartean nik uste dut prozesua eta aldaketa aurrera joango da, eta hor badaukagu beste ikuspegi batzuk, eta batzuk esaten dute abiadura motela dela, egia da, motela da, baina kontuan hartu beharko da, aspalditik ezker abertzaleak teorizatu, kakotzen artean, teorizatu genuena izan zen ezberdinen arteko akordioa. Eta ezberdinen arteko akordioak lortu izateko ezin genuen gure programa, gure proposamenak eunetik euna planteatu eta hori ez bada lortzen hangaz gora jartzen da dena. Nik uste dut garbi teorizatu genuen hori, eta oso importantea izan dela, teorizazio hori eman eta gero, akordioetara iristea, norabide hori finkatzea, momentuz momentu eta unean planteatzen diren arazoi aurre egitea, batez ere jarrera horrekin. Hemen aldaketa, gure uste, nik uste dut garbi daukagula hori, aldaketa politikoa eta soziala ez da izango udako ekaitza bat, baizik eta txirimiri. Eta txirimiri horrek esan nahi duena da, pixkanaka bustitzen ari dela, eta pixkanaka erregimenak utxitako hainbeste erentzia aurre egiten ari zaiola, ez? Hori da, nik uste dut, momentutik hasieran planteatu genuna, eta orain badugu bide bat hori luzatzeko. Zuen kasuan, Floren, zuen bokazioa edo helburuetako bat fundazioari buruz ari naiz, gertakari edo prozesuei begirada sakonago bat ematea da, ikuspuntu estrategikoak aztertzea edo eskaintzea, eta ikuspuntu horretatik nola ikusten zuzuek prozesua? Bai, Mirenek, Adolfok aurreratu dute, ezta, begirada estrategiko hori, ez? Azken finean, sortu ezker abertzalean zer gara, zer nahi du, independentzia nahi dugu, azken finean guk irudikatzen duguna da Euskal Herri independiente bat, geure sozialismoa eraiki nahi dugu, ikuspegi feministaren araberakoa, hori dire gure helburuak, ezta? Orduan, egiten ditugun gauzak ikuspegi horretatik begiratzen ditugu, nondik gatozen eta nora iritsi nahi dugun begiratuta. Eta ikuspegi horretatik, nik uste dute aldaketa ederki uztartzen dela estrategia horretan. Hau da, jakinik, independentziara iristeko gurea bezalako zatitutako subjektu nazional horren eraikuntza berregin behar dela, nolabait, osaketa hori behar da, osaketa hori kostatu zaigu, baina ikasi dugu ezin dela erritmo berean egin, erritmo ezberdinetan egingo dela, bideragarri bilakatu behar dugula, ez dagona onartuz, hori ez da bidea, baizik eta dagona gaindituz, baina dagona gainditzeko erritmo ezberdina daude, eta nik uste dut hori Nafarroan oso argi dugula aspaldi, eta horregatik egiten dugu horrelako apostu bat. Ikuspegi estrategiko horretatik aldaketa urrats bada, ez da bidearen bukaera, baina bai bidean egin behar den, derrigorrez egin behar den urrats bat. Eta ni zentzu horretan uste dut oso onuragarri, oso izugarrizko jauzia izan dela. Azken finean, jendartean ja gertatzen ari zen aldaketa bat instituzioetara eramatea lortu dugu. Eta hori ez da nola nahiko urratsa, ez? Ikuspegi horretan oso onuragarria da eta oso poztekoa. Gero beste gauza bat da, kritikoki ere aztertu behar dela. Hau da, planteamendu estrategia horretatik, halako zerbait egin behar genuen, hala beharrez egin behar da, baina aski da, pozik gaude, horrekin geldituko gara,
azterketa kritiko edo galdera horiek mahai gainean jarri behar dira, baina bestea bistatik galdu gabe, ezta? Esan bezala, jendartean zegoen asmo bat instituzioetara eraman dugu, hori importantea da, baina orain beste arrisku batzuk ditugu, edo beste erronka batzuk ditugu. Bat, desmobilizazioaren arriskuari aurre egin behar dugu. Hain zuzen ere, planteamendu horren arabera batzuek pentsatzen aldutelako. Aldaketa jada jendartetik instituzioetara eraman baldin badugu, bukatu da jendartearen garaia, instituzioen garaia da. Akats handia litzateke hori, ez da bukatu jendartearen garaia, ez da inoiz bukatzen. Eta inoiz ez zen hasi beharko instituzioen garai, esan dezagun, instituzio isolatuen garaia zen, aldaketak ez baitira hola egiten. Orduan, hori importantea da, hori arrisku bada, desmobilizazioaren, nolabait pentsatzea instituzioen eskuetan egon behar direla horren urratsak, eta beste arriskua da, gaizki kudeatzea gaur egun Nafarroako aldaketaren atzean dauden indarren artean dagoen tentsioa. Tensio emankorra da. Tensio horri esker iritsi gara ona, aniztasun horri esker osatu dugu gehiengo bat, eta tentaldi bat egon daiteke gehiengoak osatzeko aniztasuna aintzat hartu gabe, norbait halako tentaldiri balin badu, hobedu zenbakiei erreparatzea eta konturatuko da, ez dagoela halako bidere. Orduan, tensio hori zein da? Ni laburbilduta esango nuke tensio hori dela erregimen aldaketaren logika eta erreleboaren logikaren artean. Behar bada batzuendako aski da, beste pertsona batzu, beste kolore batzu, beste jarduera batzu daude instituzioak, aski da. Beste batzuendako ez da aski, guk erregimena aldatu nahi dugu. Eta erregimen bat aldatzea, aldaketa sakon bat planteatzea, are gehiago gure kasuan bezala, beste motatako erregimen baten eraikuntza nahi dugularik, ez da. Tensio horrekin lotuta zen horrengo galdera Adolforentzat, azkenean lau indarren arteko indarmetaketa ezinbestekoa izan da, eta horrek eramagaitu instituzioetara, baina pentsatzen dut hauteskunde gunetatik aurrera, guztiok aurre ikusten genuen lana gogorra izango zela, azken finean lau indar desberdinen arteko adostasunetara heltzeko eta, konta iguzu nola... Bai, Florenek aipatzen zuen bezala nik uste dut aniztasun hori zaindu beharko dela, baina hori zaila da. Azken finean tentsio horik egunero adierazten dira, egunero sortzen dira gai desberdinetan eta akordio programatiko bera nola gauzatu beharko den. Akordio programatiko ez da biblia bat edo ez da katezismo bat, nun gauza guztiak esan da den nola egin behar diren, noiz egin behar diren eta zenbat diruarekin egin behar diren, baizik eta lehen esan dudan bezala gauza batzuk zehatzak dira, baina beste gauza batzuk hain zuzen ere akordio politikori, ezberdin arteko akordio politikori lortu ahal izateko, malgotasunez edo ambiguotasunez idatzita daude, eta gero norberak tiratzen du bere interpretazioa, bere erara, bere impronta, bere berezitasuna hor kokatzeko, eta hori eguneroko eztabaidak dira, eguneroko negoziaketak, eta hori zaila da. Ikusi beharko da, agian ez da ikusten kanpotik, baina nik aitor dezaket nahiko zaila dela, baina borontate horrekin eta ipar horratza garbi izanik, gainditzen ari gara eta oztopo guztien gainetik pasatzen ari gara, eta erregimenak zituen sustraiak hor daude eta ez dira moztu, alderantziz, saiatzen ari dira hor enrokatzen eta sendotzen, pizkanaka erregimenari gauza batzuk izten ari zaizkio, beste gauza batzuk oraindik ez dira lortu, baina lehen esaten nuen bezala, nik uste dut importantena dela ipar horratza eta kontuan harturik lau indar politikoen artean momentu honetan gainera hauteskunde atarian sortzen dira berriro beste tensio batzuk, sortzen dira hauteskundeetan sortzen diren betiko tensioak, baina hala ere nik uste dut haratago joan beharko dugula eta gai izan beharko garela mantentzeko adostu dugun eta zaila de, noizbenka batzuk badirudi hasten dutela, seinatu dutena eta beste gauza batzuk planteatu nahi dituzte. Nik uste dut borontate onarekin EH Bildutik markatzen ari dira nahiko ondo zein den bidea. Urte honetan, miren zeintzuk esango zaituzke izan direla aldaketaren hutsuneak eta lorpenak labur bada ere? Nik uste dut lorpen nagusia dela bistaratzea orain arte isildua egon den Nafarroa. Nafarroa errebeldea, ezkerrekoa, koloretakoa, berdea eta morea. Hori da nik uste dut agertu dena, eta hori kriston garaipena da.
ze uste genuen Nafarroaren kolorea bakarra zela, edo hori zen behintzat saldu nahi zuten irudia. Eta hori nik uste dut bisualizatu dela oso ongi ikurrinaren aldagaiarekin adibidez, duela 2 urte pertsona batzuk atxilotu zituzten ikurrina zintzilikatzeagatik, eta aurreko uztailaren 6an ikurrina zegoen normaltasun osoz Iruñako udaletxean, ez? Hori bezala, memoria historikoari lotuta, nik uste dut orain arte inpensableak ziren aitortza batzuk ematen ari direla Nafarroko gobernuaren aldetik, bai guda zibilan eta frankismoari lotuta, edo baita ere bizi izan dugun gatazka politiko armatuari lotuta Mikel Zabalza bezalako pertsonen gogoratzearekin, ez? Orduan, nik uste dut bistaratu egin dela beste Nafarroa hori, eta hori ja bere horretan garaipen bada. Eta bestalde batetik uste dut demokraziaren eta euskal eta napar herritarron eskubideak berreskuratzaren aldetik ere eman direla urrats importanteak. Abortuaren eskubidearena nik uste dut gauza oso argigarri eta garden badela. Euskaraz ikasteko lerroak zabaltzearena Nafarroa osoan nik demokraziari lotzen diot eta Nafarroako herritar guztiok eskubide berdinak izatearen asmoari. Eta horrelako gauzetan nik uste dut hain denbora gutxian hainbeste gauza aurreratu izana positiboa dela. Hutsunei dagokionez nik uste dut importantena dela hori aldaketa eman bai, baina erregimena oraindik aldatu ez den ezkero hori zimentatzeko eta norabide berri hori Adolfok aipatzen zuen norabidean eta akordio programatikoaren garapenari lotuta hori ongi sustraitu behar dela. Eta horrek eskatzen ditu, nik uste dut, politika berriak, dinamika berriak, nolabait marraztea. Eta ezin garela erori erregimenak egingo digun gudan. Eta joku zelaian. Guk markatu behar dugu joku zelaia, noranzko berri bat egongo baldin bada eta erregimena eroriko baldin bada, ez? Eta hor, gutako bakoitzak izan ditzakegu zentzu horretan gure ideiak eta hori hutsune bat baino gehiago iruditzen zaitela erronka bat. Eta bete behar dugun ambizio bat, ez? Eta horreri lotuta nik uste dut ezker abertzaleak EH Bildutik eta EH Bildurekin eskaintza oso argiak marraztu behar dituela hori anitza den aldaketaren aldeko esparru horretan gure ekarpena ere markatzeko, ez? Aldaketa instituzionalez aritu gara nagusiki, baina ez da aldatzen den bakarra. Segio aldatzen da edo zer eratortzen da, zenbait elementu agertu dira, baina aldaketa instituzional horretatik. Bai, nire ustetan kontua da, lehen aipatzen genuen ez da, jendartean eman dira aldaketa batzuk, zentzu komunean gauzak ikusteko moduan, Nafarroa bera ulertzeko moduan, eta bar, jendarte harremanak, demokrazia, parte hartzea, urtetan mantendutako gatazka eta bere ondoriak horra aldaketa ugari eman dira, ez da. Nik uste dut instituzioetan ere aldaketa batzuk ematen ari dira, orain kontua da agenda hori bete behar dela, ez. Agenda eraldatzailearen bukaera eta administrazioaren agendaren nagusitzea kalamidade bat izango litzateke, katastrofe bat izango litzateke, ez? Hau da, nolabait hartzean normaltasun berri batean gaudela eta beraz bukatu dela aktibazioaren garaia. Nik uste dut, eta hori da ez bakarrik Nafarroan edo Euskal Herrian, munduko ezkerraren kasik erronka nagusia da, instituzioetan eta instituzioetatik kanpo egiten diren jarduera eraldatzaileak nola uztartu, nola artikulatu. Eta nik uste dute Nafarroan ere, hori ez da rarua, mundu osoan ez badute formula aldatu, normaltzat hartu beharko genuke, Shakespearek esango zuen munduaren mirari izango garela, eta behar bada honetan ez dakit, zaila izango da. Geure eredua bilatu behar da, bestea beste igual ez dago eredurik, baina geurea bilatu baino eraiki behar dugu. Hortan nik uste dut, indarrak askatu behar direla. Aldaketanen alde indar asko daude, eta horiek aktibatu behar dira, zaindu behar dira, bermatu behar dira. Aldaketa goitik akordio horiek funtzionatzen ari dira,
baina ni zalantza ditut behian zer gertatzen ari den. Adostasun hori ezin da izan bakarrikan alderdi edo koalizioen zuzendaritzan esparrukoa. Aldaketa errotu behar da. Eta errotu behar da oinarrietan, jendearen artean, eguneroko bizitzan arabera, eta geure kontrasana, geure zailtasunak kudeatzen ikasi behar du. Nei burura etortzen zait eskuina eta erregimenaren adibidea, ezta? Gauza bada enpresarioek batzutan zer pentsatzen duten, igual UPNkoek beste zerbait pentsatzen dute, Opusekoek beste kontu bat, baina eta berain artean badituzte ezberdintasuna. Baina ederki dakite erregimen bera interesatzen zaiela, eraikuntza orokor aterki horretan denen aldekoa delako sortzen den giroa. Oan, atmosfera hori zaintzen dute norberaren interesen gainetik. Berriz, indar eraldatzaile munduan, ezkerran, mugimendu eraldatzailetan, progresistetan eta bar, batzutan ez dugu gaitasun hori. Galtzen dugu ikuspegi komun eta estrategiko hori, eta geure ikuspegiari lehentasuna ematen diogu atmosfera eta aterki horri baino. Eta hori akats ezkerraren eta mugimendu eraldatzaileen akats estrategikoa da. Guk aldaketa bera ulertu behar dugu denona dela, eta aldaketa errotu eta bultzatu behar dela. Nik uste dut hori dela benetako erronka, ezta? Eman diren urratsak konsolidatu, errotu eta planteatu behar da agenda bat. Eta nik esango nuke agenda horretan, lehen aipatzen nun tensio hori, urrats batzuk ematen ari dira gobernu estilo aldaketa horretan, baina dinamika eratzailea edo konstituyente hori ere nolabait hartu behar da. Zen finean, kolpatu behar da erregimenaren oinarria, hori hautsi behar da, indar hori, eta beste erregimen bat ireki eta eraiki behar da. Eta hori ez da egiten soilik gaur egungo instituzioetan gauzak bestela egiten. Behar ditugu beste instituzio batzu, behar dugu, eta batez ere behar dugu gauza bat ulertu, eta da, hau herria eta eliteek osatzen duten gutxiengo baten arteko lehia dela, eta elite horiek oso argi dute, beraiek oso argi dute, herriaren aktibazioa ebitatu behar dutela. Zergaitik gutxiengoa direlako. Beraiek dakite herriaren aurrean gutxiengoa direla eta herria gehiengoa. Horregatik politika beste terminotara eraman behar dute eta guk horretatik ikasi beharko genuke. Florenek aipatzen duen aritik, biren zer egingo zenuke, nola ikusten duzu egin daitekela aldaketarako indarren arteko lana emankorragoa izan dadin, emankorragoa edo sendoagoa izan dadin. Bueno, pentsatu du gero Adolfok apuntatuko ditula hor gauza mordo bat. Nik uste dut instituzionalki eman den aldaketa hori sozialki hegemoniko bihurtzen dela bilatu beharko genukela, ez? Eta azkeneko hilabete hauetan, zentzu horretan Gipuzkoako lagun askok oso argi adierazi digute. Eta adierazi didate, ez? Bere esperientzia personaletik. Ez zaitezte Nafarroan erratu, aldaketa instituzional bat etortzen den bezala erori daiteke, mugitu daiteke, espero dezagun ez, baino pasa daitekeen zerbaita. Orduan, benetako aldaketak gizartean eta jendartean sustraituak egon behar dira. Eta gehiago erregimen baten eroriera hitz egiten dugunean, ez? Orduan nik uste dute bai instituzionalki, bai politikoki, bai sozialki, sindikalki dauzkagun erramienta guztik, eta hor instituzioak garrantzia handia hartza dute ere, jarri behar ditugu perspektiba horretan lanean. Hegemonikoa eta gehiengoarena izango den Nafarroa berri baten ideologiaren sorkuntzan. Eta guzti horrei lotzen zaio, nik uste dut Florenek aipatzen duen nolabaiteko Nafarroaren burujabetzaren prozesu eratzaile bat Euskal Herriari begira dagonan. Elkarlanerako gakoak zeintzuk izan daitezkeen, aldaketa bera ekarri dutenak. Betik gora egindako aldaketa bat izan behar du, herritarra izan behar du, guk ezin diogu esan Nafarroako herritarrei zeintzuk diren beren lehentasunak beraiek sinetsi eta bultzatu behar dituzte, eta guzti horrei lotuta aniztasunean eta elkarlanean lan egiten jakin. Bestela ez dago bestelako aldaketa posiblerik, ez. Eta zentzu horretan
lehen aipatu didazu ze lorpen egon diren, niretzako emakumeen esparrutik aipatu ditutan kontu, euskaldun bezala ere, apartheidaren gaindipenen aldetik ere, eta nik uste dut badagoela beste elementu oso importante bat, eta da apartheid sindikala deitu genezakena, UGT eta Comisiones Obreras Nafarroako langileriaren ordezkari bakarrak bezala kudeatu dituen modelo instituzional bateri egunak bukatu zaizkiola, eta hor beste eredu batzutarako eta aniztasunerako ere bideak ireki direla esparru horretan. Adolfo, Nafarroan aldaketa posiblea izan zezan egin zen estrategia eta egin den diseinua eta egiten ari den prozesu hau guztian zer dago eredugarri edo esportablea izan daitekena beste lurralde eta beste tokietan? Zaila da eskema berezi bat edo beste tokietarako edo beste esparru instituzionaletara ere eraman daitekena, ez? Nik uste du, badagoela hasieran esan dudan eta da beste herrietan gehiengo politiko berri hori sortzeko edo gehiengo politiko eta soziala berri hori lortu ahal izateko behar diren akordioak eta behar den pixka bat pentsamolde hori hemen aipatu duguna, gu izan gaitezke aintzindariak, izan gaitezke motorra, baina behar da tresneri guztia, eta tresneri guztia izan daiteke beste alderdi politikoak, beste indar politikoak, beste kultura politikoko pertsonak, eta zerbait amankomuna adostea hori da, eta helburu amankomun bat izatea Nafarroan argi eta garbitzoen aldaketa politikoa zen helburua, eta hori denok bagenekien gutxi gora bera nondik pasatu beharko zen. Beste esparruetara eramanez, nik uste dut, irakasgai hori atera daitekela, lan amankomuna eta helburu amankomunak baldin badaude, estrategia amankomunak finkatu, eta kasu honetan Nafarroan atera dugun, nik ez dakit, irakaspenik garbiena hori dela, ez? Nik aipatu nahi nuen, aipatu da, ez dakit, behin baino gehiagotan, mobilizazioarena, ez? Nik uste dut, importantea dela, baina ez bakarrik, eta badirudi azken urte edo hilabete hauetan, mobilizatu dena bakarrik izan direla erregimenaldeko ziren indar batzuk mobilizatu dira sekulan, eta hori sekulan gertatu etzena zen opuseko langileak mobilizatu ziren, pairen aldeko eta euskararen kontra ziren beste sektore batzuk, orain aurreskolekin gertatu dena eta bar, eta orduan nik uste dut, gure ikuspegitik ere pentsatu beharko dugula aldaketa eta instituzioetatik egiten ari diren aldaketa, garrantzizko aldaketa hoien alde ere atera beharko ginatekela kalera. Ez bakarrik kritikatzeko eta kritikatzeko ere, eta nik uste dut gauza batzuk, badago argi ilun batzuk gauza kritikagarriak izan daitezkena, zenbat pertsona dauden oraindik estruktura administratiboan lehengo erregimenarekin gauza bera egiten zutena eta ardura berdinekin mantentzen direla, eta badaude igual luze izan daitekeen zerrenda bat, baina nik uste dut ez garela gai izan, eta badiro instituzioetatik egiten ari denez, kritika jasotzen denean eta nolabait erregimenetatik sortzen diren horrelako erasoak alde, eta ikusi dugu EITB-ren kaptazioarekin zer gertatu den, ez? Nik uste dut eredugarria dela, zuk aipatzen zenuen aldaketaren espiritua. Hor, adierazten zen ere ustez argi eta garbi. Ez da EITB-ren alde ateratzeagatik, baizik eta aldaketa eta, kasu honetan euskararen kontra zijoan erabaki bat. Horregatik, nik uste dut mobilizazioa hitz egiten dugunean ez bakarrik berreskuratzeko bere momentuan, mobilizazioak zeukaten helburu bat. Orain igual helburua desberdina izan daiteke. Eta hortan datza ere igual, pixka bat, oraindik gure burua ez dugula ondo kokatu, ez, alde horretan. Floren, aldaketa eta gero eskuinak oso politika erasokorra erakutsi du, ulergarria den bezala. Ongi ari algara haiekiko konfrontazio horretan? Ez dakit, batzutan badirudi baietz eta beste batzutan ez hainbeste. Hau da, adibidez, lehen Adolfok aipatzen zuen aurreskolen auzian. Nik hor ikusi dut, gustatu zaidan zerbait. Alde batetik ikusi dut Iruñeko udalaren aldetik jarrera irmoa. Egin nahi izan zaion Xantaian erortzeko inolako asmorik ez.
eta irmotasuna agertu dute, eta ikusi dut ere herri mugimenduaren aldetik mobilizazioa, gaitasuna. Eta gainera horrek nolabait ekarri du ere edo bizkortu du aurretik zetorren kezka baten leherketa eta euskalgintzak ere urrats berriak prestatzen ari da eta manifestazio baten deialdia dago. Mahai gainean, hau da, dinamika horretan kostatu bazaigu ere nolabait horrelako muskuloa ikusten dut, ez? Horrelako gaitasun bat, grina bat ikusten dut. Beste kasu batzutan ez hainbeste, ez? Behar bai Imanol Aranbururena nahiko emblematikoa izan zen, segituan izendatu eta kargutik kendu eta kokildu, Diario Navarra eta beste sektore batzuen aurrean, gauza batzuk ere gertatu dira horrela interpretatu daitezkeenak, ezta? Nik uste dut tensio bat badagola, bestea beste nahiko anitza delako aldaketaren aldeko esparru hori, baina nik uste dut tentaldi bat baztertu beharko genukela, eta tentaldia da, pentsatzea nolabait, zarata gehiegirik gabe egiten badugu ez direla haserratuko. Haserre daude. Haserre daude ederki dakitelako asteko instituzioetatik atera ditugula, eta ederki ikasi dugu azkenen urtetan instituzioetan, eta horrela utz dezagun behintzat, instituzioan ez zeudela soilik balore eta ideia politiko batzuk defenditzeko. Bestelako arrazoiak bazituzten, hau da, bestelako etekinak ateratzen zituzten instituzioetatik, eta hori bukatu zaie, behintzat garai baterako, eta horrek kezkatzen ditu, eta haserre daude, eta itzuli nahi dute. Eta gainera, somatzen dute, ez da bakarrikan errelebo bat, baizik eta indar sozial eta politikoa dagoela, erregimena bera aldatu nahi duena. Horren beldur dira, eta beraz, mobilizatu dira. Eta mobilizatuko dira, batez ere funtzionatzen badu, beren alde egiten badu, gehiago mobilizatuko dira. Orduan, nik uste dut, tentaldi bat izan daitekela pentsatzea, ez, gauzak zalapartari gabe egiten baditugu, ez dira mobilizatuko, ez dira haserratuko. Ez, hori ez da bidea. Nik uste dut, ulertu behar dugula, konfrontazio demokratikoa onuragarria dela. Onuragarria da, eta beharrezkoa halako kasutan. Zergaiti, azken finean urte askotako normaltasun errotu baten kontra gaudelako. Errotu da, sedimentatu da. Urtetan eta urtetan beraiek agindu dute, beren erregimena inposatu dute, eta konturatu ala ez hori gorpuztu da, hori errotu da, eta jendeak horren karga dauka konturatzen ez bada ere, edo konturatzen ez bagara ere. Horrelako zerbait aldatzeko haustura batzu behar dira. Pentsatzeko moldea, gauza egiteko moldeak aldatu behar dira. Eta horretarako mobilizazioa eta polarizazioa behar da. Hau da, jendeari, gizarteari, argi esan, jendarteari argi utzi behar diogu, jarduerangatik, ez soilik diskursoekin, azken finean bi proiektu, bi egitasmo daudela Nafarroarako, eta biak kontrajarriak daudela. Nik uste dut hori importantea dela, eta horrek ekarriko dula aldaketaren indartzea. Orduan, ni kezkatuta nago, pozik maila batean, horrelako kezka batzuk eta grina ikusten dudalako, baina kezkatuta batzutan ikusten dudalako epeltasun bat. Hau da, beldur bat eta esan dezakegu eta esan dugu normala dela, azken finean aniztasun badagolako, nik tensio sortzaile bezala, emankor bezala ikusten du tensio hori, hori ezin da konpondu, zergaitik gehiengoa osatzeko hala eta bestela pentsatzen duen jendea bildu behar deralako, orduan ezin zaio inori eskatu bere ideiak baztertzea. Orduan, hau ikusteko modu ezberdinak egongo dira, baina nik uste dut pedagogia egin behar dela. Ez da inbeste esatea, nik badakit nola egiten den aldaketa bat, horrela egin behar da. Behar bada jende asko ez duzu horrela konbentzituko. Egin behar dena da azterketaren pedagogia, hartu adibideak, hartu adibidez haurreskolen kasua, hartu beste kasu batzuk eta aldaketaren esparruan eta jendarten ere hausnarketa bat egin. Begira, hau egiten dugunean posizioak aurreratzen ditugu. Atzera egiten ditugunean, beraiek indartzen dira eta gu makurrago. Orduan badago zer pentsatu eta batez ere badago zer aldatu. Bale, azken galdera bana ingo dizuet, labur erantzuteko posible bada. Miren, dola bi urte ezker abertzaleak Euskal Bidea aurkeztu zuen, eta nola kokatu daiteke Nafarroko aldaketa estrategia horren barruan edo nola uztartu daitezke biak? Bueno, lehenengo esango dut Euskal Bidearen proposamena, oraindik Valladolideko espetxean dagoela segurtasunak hartuta, orduan nik berandu ezagutu dut, bere eduki osoa edo, ez? Baina, bueno, hori aipatuta, nik uste dut Euskal Bidea proposamen batetik arantzago badela filosofia bat, planteatzen duena Euskal Herria independentziara eta proiektu sozialista batetara hurbiltzeko bide bat.
eta zentzu horretan nik neuk ere ezker abertzaleko kide bezala nire burua independentista eta abertzaletzat jotzen dut, eta Euskal Bide horren baitan Euskal Herria eskenatoki horretara eramatearen aldeko lanean ibili naiz eta banabil gaur egunean ere, ez. Eta hori esan da, Nafarroako ikuspegi batetik edo Nafarroan lurreratuta, nik uste dut baieztapen batzuk bota ditzakegula. Lehenengoa da, Nafarroak ez dauka etorkizunik, erregimenari lotuta eta Espainiari kateatuta segitzen baldin badu. Nafarroak etorkizuna dauka, bere izaera propioarekin, bere herritarren nortasunarekin eta bere garapen sozial eta ekonomikoaren ikuspegi batean, soilik proiektu propio bat garatzen baldin badu. Eta proiektu propio hori non? Nire ustez, aukerarik egokiena, hoberena, Nafarroko herritar guztiontzat da Euskal Herriaren baitako eredu baten alde abiatzearena eta Euskal Herriaren egituratze horren baitan gure nortasunetik gure gizartea ere antolatzea. Eta hori esanik, nik uste dute Euskal Bideak horretarako pista batzuk ematen dituela, eta horre estrategia oso bat eta bide oso bat garatzeko daukagula. Eta pixka eta aipatutako honi lotuta, uste dute fundamentala dela bereziki garrantzitsua Nafarroaren izaera eta nortasunaren defentsa hori gaur egungo instituzioetatik eta kaletatik ere egitea, eta bistaratzearena estatuak eta erregimenak momentu honetan Nafarroa kolapsatuta mantendu nahi duela, Nafarroan inolako aldaketarik ez ematearen aldeko bide guztik erabiltzen dituela, eta horren adibide gardenena da 17 napar lege, aldaketaren aldeko indarrek bultzatuak, konstituzionalean trabatuta egotea. Eta hori bezala beste hainbat eta hainbat adibidea jarri ditzakegu. Beraz, etorkizuna ez dago hor, etorkizuna Euskal Herritarren ongizatearen ikuspegi batetik Euskal Herriari begira dago, Nafarroaren izaera eta nortasuna aintzat hartuta. Ados, nola bultzatu dezakegu aldaketa? Hau da, zer egin dezakegu orain arte lortu denaren haratago joateko? Nik uste dut esparru desberdinak egon daitezkeela eta badaudela, eta norberak bere esparru horretatik hausnarketa bat egin beharko du, esparru horretan aldaketak zer suposatzen duen ondo jakiteko, aldaketak ze onurak dakartzkio esparru hori, edo ze desabantaiak ere. Egon daitezke esparru batzuetan, momentu honetan, krisia dagoelako, edo egoera ekonomikoa eta Nafarroako gasun egoera ekonomikoa hori da beste herentzia bat, hitz egiteko luze eta zabal izango genuke, baina egon daitezke horrelako esparru batzuk, baina batez ere norberak bere buruari galdetu beharko lioke, nik zer egin dezaket, edo esparru honetatik aldaketa politiko eta sozial hori bultzatzeko eta ipar orratza edo norabide horretan zer gehituko diogu, edo gehi zaiok egun. Nik uste dut, garbi dagoela, hemen ez dago errezeta magikorik, hemen esparru desberdinak daude, instituzioak, lantegiak, ikastetxeak, badaude borrokarako esparru desberdinak, bakoitzak bere esparruan, eta egon beharko dela koordinazio bat. Azken finean, hemen norabide berdina baldin badugu esparru desberdinetatik, gauzak bakoitzak ez lukela egin behar bere kabuz, ni banoara edo egiten dut, edo plangintza bat baizik, eta hor koordinazio bat egon beharko dela esparru desberdinetan, eta jakinik aldaketak dituela momentu honetan Nafarroan etzai asko, oztopo asko, eta hala ere, pizkanaka, pitzadura gero eta handiago egiten ari dela. Nire ustez hori da importantena, ez? Floren, asmatzen ari gara aldaketaren aldeko diskurtso horretan? Nik uste dut hobeki egin behar dela. Nik hori argi daukat, ezta? Lehen aipatzen nuen konfrontazioa eta polarizazioa, nik uste dut horrelako indarra falta dela batzutan,
hau behar bada sortun eta ezker abertzalean askoz argiago daukagu, eta behar bada erresa izan daiteke beste batzuei leporatzea hainbeste ez egitea, ez? Eta egin dezakegu, hala delako, baina baita ere gure burua aintzat hartu beharko genuke eta gure buruari galdetu zergaitik ez ditugun oraingoz konbentzitu, ezta? Zergaitik ez da planteamendu kontserbadore nolabait esateko izan daiteke guk arrazoia daukagu, baina besteak askoz epelagoak dira. Hala balitz ere, porrot txiki bat zurea ere bada, ez dituzulako konbentzitu. Orduan, konbentzitu behar ditugu nik uste dute aldaketak, oro har, aldaketak mezu hobeak behar ditula. Ilusioa pizteko, konfrontazioarekiko beldurra galdu, eta ulertu termino demokratikotan onuragarria dela, jendeak hori nahi duela, hau da, jendeak aldaketa nahi duela, nik uste dut hori aintzat hartu behar dela, eta horretarako ere, ausardiaz jokatu behar da erregimenaren mezua, hasteko argi usteko erregimena zer den, noraino iristen den, eta nola aritzen den, zei joku zikinak egiten ditun, eta gero beren mezua deseraiketzeko, eta nolabait agerian usteko. Nik uste dut hor erronka handia dagola. Baina batzutan mezua eta diskursoa aipatzen dugunean, nik uste dute arazo bat edo akats bat egon daitekela, eta da pentsatzea dena dela oso formala, mezu politikoa, arrazoiak, datuak eta argudioak eta bar, hori mezua da, baina ilusioa ere mezua da, emozioak ere mezua dira, ezta? Eta ilusioa batek esaten zuen, eta uste dut ez dela kasu bakarra, adineko jendeak esatea, hauteskunden emaitzen ondotik, orain hil naiteke. Hau nahi duzu esagerazio bada, ezta? Eta ikuspegi estrategikoak esan duzu, bueno, espero dugu beste gauza asko ikustea, ezta? Baina adineko jende batendako adibidez hori izugarria zen, eta ez zuten espero hori bizitzea. Hori ilusioa ditzen da, eta dena kontra duzunean, zure erragai nagusia da herritar xumeen ilusio hori, energia hori. Nik uste dut hori dela benetako ondarea, benetako aldaketaren kapitala, eta hori ez dugu behar bezala baliatu. Eta diskursoa hori ere bada, eta diskursoaren funtzio bat, nire ustetan ere, indar gehiago izatea eta konplizidade horiek lantzea bada, eta nire uste dut maila horretan asko dugula egiteko, baina hemen esan den moduan, aldaketak urrats batzuk eman ditu, onuragarria dira, kritika batzuk ere badaude, baina batez ere, eta behar bada horregatik egiten ditugu ere horrelako gogoeta kolektiboak, gaitasuna balin badugu egindako aztertu, gauza onak eta txarrak ikusiz eta hortik ondorioak ateratzean ikuste dut, nahi baduzue instituzioetan eman den aldaketa bakarrikan urtebete egin du orain arte edo egiten ari da, baina gure helburua da urte askoz ere gehiago betetzea eta horretarako ez bakarrikan egin pentsatu ere egin behar da eta asmatu behar da. Eskerrik asko hiruoi, hainbeste aurpegi dituen aldaketa hau eta hainbeste ñabardura dituen aldaketa hau hobeto ulertzeko, sakonago ulertzeko klabeak emateagatik. Eskerrik asko. Agur. Zuei.